Barainengo patioak sortu zen duela ia 3 urte, eta pixka bat ikusita Barainengo ikastetxe publikoetako patioetako egoera, berdegune gutxi dituela, jolas oso murritzerako aukerak ematen dituela, nahi genuen eraldaketa eman nolabait jolasa eta elkarbizitza hobetzeko eta bizikidetza inklusiboagoa egiteko. Talde motorea sortu zen duela 2 urte eta erdi eta bertan elkartu gara Laitze eskolako hezkuntza komunitateko kide ezberdinak zein herriko eragileak eta horrasi ginen pixka bat duguna patioaren diagnostikoa egiten eta beharrak ikusten patioaren eraldaketa baterako. Oraintxe bertan egoera da 140.000 euro lortu ditugula Nafar Gobernuko emendakinei esker. Eta orduan gure eskaera Barainengo udalak hitzarmena egin dezala Hezkuntza Departamentuarekin hasiera emateko eta 140.000 euro horiek materializatu daitezen eta nola ez udaletxeak ere dirua jar dezan eta finantziatu dezan proiektuari fase horri etekin gehiago ateratzeko eta proiektua aurrera egin dezan. Horretarako gaur egin dugu hitzaldi bat, bildu gara talde handi oso polita, hezkuntza komunitateko partaide asko, ez bakarrik familiak, baizik eta herri eragilekoak, adin desberdinekoak, eta horixe egin dugu. Aurkeztu zein den egoera, ze pausu eman nahi ditugu eta zein den orain udalari eskatu nahi diogun edo eskatzen diogun jada berak ere bere partea egin dezala.